Ikigai hitz japoniarrak izateko arrazoia edo bizitzak merezi duen hori bezala itzul daiteke. Funtsean, ikigai lau funtsezko elementuen elkargunea da. Bat, maitatzen duzuna. Pasioa pizten dizuten edo poza ematen dizuten jarduerak. Bi, ona zaren hori. Zure talentu eta gaitasun naturalak aurkitzea. Hiru, ordaindu ahal dizutena. Zure bokazio edo lanbidea ekonomikoki mantentzeko aukera ematen dizuna. Lau, munduak behar duena. Gizarteari egiten diozun ekarpena edo sortzen duzun eragin positiboa. Lau zirkulu hauek bat egiten dutenean, zure ikigaia aurkitu duzula esaten da. Hala ere, garrantzitsua da ulertzea ikigaia ez dagoela beti anbizio handi batekin edo lorpen profesional batekin lotuta. Bizitzako gauza txikietan, harremanetan, zaletasunetan eta egunerokoaz gozatzen hutsean aurki daiteke. Ikia hitzaren jatorria eian aroan dago. Gai terminoa kai hitzetik dator. Japonieraz maskorra esan nahi du. Garai hortan maskorrak oso baliotsuak ziren. Beraz, kaik balioa edo meritua esan nahi izatera iritsi zen. Horrela, ikigai bizitzaren balioa adierazten duen hitz gisa garatu zen. Japoniar kulturan uste da denak dutela ikigai bat, eta introspekzio sakon baten bidez aurkitzeak bizitza beteago eta gogo betegarriago batera eraman dezake. Ez da azken helmuga gisa hartzen, autoezagutza eta etengabeko hausnarketarako bide gisa baizik. Hona hemen eguneroko bizitzan nola agertu daiteken adibide batzuk. Artisau batentzat, objektu eder eta erabilgarriak sortzeko dedikazioa eta harrotasuna izan daiteke. Irakasle batentzat, bere ikasleak hazten eta ikasten ikustearen gogo betetasuna izan daiteke. Lorezain batentzat, naturarekin duen lotura eta landareak zaintzia izan daiteke. Aita edo ama batentzat, bere seme-alaba garatzen ikustearen poza izan daiteke. Naiz eta goizeko kafe bat hartzea ikigai bat izan daiteken pertsona batzuentzat, eguneko une atsegin eta atsedenaldi txiki bat irudikatuz. Laburbilduz, ikigaia benetan garrantzitsua zaigun hori eta zentzua ematen digunari buruz hausnartzea gonbidatzea gaituen bizi filosofi bat da. Gure pasioen, talentuen, munduari ematen dion ekarpenaren eta bizimodua irabazteko moduaren arteko harmonia aurkitzera animatuz. Gustatu bazaizu, eman like bat mesedez. Horrela lagundu eta animatuko nauzu euskarazko bideo interesgarri gehiago egitera. Ongi izan.